Eguerdion, ongi etorriak zuen itxaropena jainkoagan jarri nahi duzuen guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baitare, segura irratiaren bidez, egunero gurekin zaituztegun lagun eta fededunak. Ondamenaren susmoa eta kezka sakona da gaurko gizartean. Egitura ekonomiko okerrak, ideologi zarkituak, gobernu zapaltzaileak, aspaldiko jokaera interesatuak, segurtasunik eza, bildurra, aldaketa sakonen beharra bizi du Elizak ere, krisi erlijiosoa nagusitzen ari zaigu. Baina kimu berriak eta landare berriak ere agertzen dira gure itxaropenaren euskarri. Kristobarentzat egiazko itxaropena jainkoak eginiko promesa eta agindua da. Zaharkituaren amaieraz eta berrikuntzaren garaiaz ari zaizkigu gaur irakurgaiak. Lotura guztietatik bihotza askatzera deitzen gaitu jainkoak. Ern eta adi jarri gaitezen, gure itxaropena jainkoaren agintzarietan oinarritu dezagun. Zutik jarri eta kanta dezagun, gure ondoan jauna egon zaitez beti. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain eta gozore hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxok zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaxok zu gabe. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaion. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Itxaropenaren jainkoa, aleitasunez eta bakez posten gaituen jainko ona, bego beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Azarako igande hauetan, irakurgai urtearen amaieran, gure kristau bizitza nolakoa izan den eta den begiratzeko gonbita egiten zaigu. Isildu eta eskadezagun barkazioa, gure bizitzak bai baitu zertaz damutua. Jesus jauna, gure itxaropen pozgarria, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna,
gure bizitza ardura zaintzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, erreinuko lanetarako indartzen gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiza altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita, abestuko dugu. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Denok. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Aina undi eta eder zaitugulako, gorazu beheden katuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure zerbitzuan. Ondasun ororen iturrizaren horri emanak bizitzea baita guretzat, egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ona eta gaizkia nahasian bizi dira gizartean. Arazoa konpontzen saiatu ziren profetak, jakintzuek eta teologoek. Gauza bakoitza beren lekuan jarria izango zela agindu zien Malakias profetak bere entzulei.
Dios está ya como juicio en la existencia del malvado y como salvación en la existencia del justo. Escuchemos al profeta Malaquías. Malaquiasen profezia liburutik. Begira, badator eguna labea bezain kiskalgarria. Arro eta gaizkile guztiak lasto izango dira, eta zeharo kiskaliko ditu etortzekoa den egunak. Ez die utziko ez sustrairik ez abarrik. Baina zuentzat, nire izenari begirune diozutenentzat, eguzkia bezala agertuko da nire justizia, errainuetan osasuna dakarrela. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna badator gizartera, herriak zuzen epaizera. Denok berriz. Jauna badator gizartera, herriak zuzen epaitzera. Ospatu jauna zitaraz, zitaraz eta kantu hotzez, turutaz eta adarrotzez, egin irritzi erregeten jaunari. Jauna badator gizarteka, herriak zuzen epaitzera. Egin beza horro itxasoak eta bertako guztiak, munduan eta bertan bizi direnek. Egin bezate txalo ibaiek, pozo joago bezez mendie jaunaren aurrean, badator eta lurra epaizera. Jauna badator gizarteka, herriak zuzen epaitzera. Lanean saiatu behar du egiazko sinestedunak. San Pablok dioenez, evangelioaren zerbitzariak bere lanetik bizi behar du, evangelioa doan eskaintzeko. El que no trabaja, que no coma, dice San Pablo en su sentencia a los tesalonicenses. San Pablo apostoluak tesalonikarrei egindako bigarren gutunetik. Senideok, ondo dakizue nola jokatu behar duzuen guk bezala egiteko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura ogia jan. Aitzitik, gau eta egun lanean nekatu ginen, zuetako inorentzat zama ez izatearren. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baina lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko. Zuekin egon ginenean arau hau eman genizuen. Lanik egin nahi ez duenak ez dezala jan. Zeren jakin baitugu zuetako batzuk zabarkerian bizi direla, ezer egin gabe, ikusmira zeregintzuan. Horrelakoei, Jesu Kristo jaunaren izenean agintzen eta erregutzen diegu.
bakean lan eginez, irabaz dezatela beren ogia. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bere jarraitzaileak ez zituen engainatu nahi Jesusek. Bizitza luzea eta zailtasun eta borrokaz betea izango zela jakinarazi zien bere jarraitzaileei. Ezker edo eskubiko indarkeri arroek ez dira evangelioaren bideak. Zuen iraupenez onik aterako duzue zuen bizia, esango digu Jesusek evangelioan. Zuti jargeitezen eta pozik alait kanta dezagun aleluia. Denok. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Zuti zaitezte eta jaso zuen buruak. Urbiltzen ari data zuen askatasuna. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioan San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, norbaitzuek jauretxearen ederra goraipatzen zuten. Harri ederrez eta eskaingaiez apaindua ikusi zutelako. Orduan Jesusek honela esan zien. Etorriko dira egunak eta ikusten dituzuen guzti hauetatik ez da harririk harri gainean geldituko. Dena apurtu egingo dute. Haiek galdera hau egin zioten. Maixu, noiz gertatuko da hori? Eta zer izango da seinale hori gertatzera doala? Jesusek erantzun, begira. Ez zaitzatela inork leilura. Asko etorriko baidira nire izenean, ni naiz esaten. Eta laster da garaia. Ez jarraitu horrelakoei. Borroka eta nahaspilotzak entzuten dituzutenean, ez ikara. Hauek gertatu behar dute. Baina azkena ez da berehala izango. Esan zien gainera,
herriak herrien aurka jaikiko dira, eta erreinuak erreinuen aurka. Lurrikera izugarriak izango dira, baina baita izurriteak eta goseteak ere han eta hemen. Gauza beldurgarriak gertatuko dira eta ezaugarria handiak zeruan. Baina horiek aurretik eskuak erantziko dizkizuete, erasoko dizuete, sinagogetan eta kartzelatara eramango zaituzte, baita errege eta agintarien aurrera ere nire izenagatik. Hoiek guztiek nire testigu izateko bide emango dizuete. Sartu ondo bihotzean, ez daukazuela nola erantzungo burua usten ibili beharrik. Nik emango baidizuet hizkuntza eta jakinduria. Eta hizkuntza eta jakinduria horri ezingo diote ez erantzun, ez aurka egin zuen etsai guztiek. Gurasoek, senideek, ahaide eta adiskideek ere salatuko zaituzte, eta zuetako zenbait hil egingo zaituzte. Guztiek gorroto izango zaituzte nire izenagatik, baina zuen buruko hile bat ere ez da galduko. Zuen itxaropenez onik aterako duzue zuen bizia. Jaunak esana eskerrak zuri jauna, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Kristau senideok, liturgia urtea bukatzera goaz laister. Datorren igandea Kristo errege izango da eta urrengoa abenduaren lehen eguna, igandea. Eta igande hauetan irakurregaiak oso berezia dira. Jesus eta bere ikasleak Jerusalemen daude gaurko evangelioaren testu horretan. Gaurko evangelioak dio, ikasleak tenpluari buruz ari zirela hizketan. Zein ederra zen, zein ondo egina, eta horrelakoak. Judutarrentzat, tenplura beren fedearen lekurik sakratuena zen. Jainkoarekiko fedearen tokia. Hortik dator, judutarrek tenpluarekiko zuten miresmena. Ba, Jesusek dio, alaxe zioen, tenplua suntxitua izango zela, laister. Ikasleak, erabat aztoratuta, kalamidade hori noiz eta nola gertatuko ote den galdezka entzun dugu evangelioan. Jesus harago doa oraindik. Gerrateak izango direla. Betirako uste ditugun gauzak erori. Mundua mendean duten indarrak desagertu egingo direla. Ustez indartsuenak direnak galdu eta horrelakoak. Jesusek erabiltzen dituen hitzak dira
hizkera bitxia inundik ere. Zertaz ari da Jesus? Jerusalemen daude, eta badaki egon gutxi barru erabakiko dela bere bizitza eta bere misioa gurutzean. Jesusen bukaerako galaia dira, egunak dira. Hor kokatzen da esaten duen guztia. Bizitzaren mugak hurbil sumatzen ditugunean, hitz egiteko modua ere aldatu egiten zaigu. Eta axeleko gauzak utziz, sakanoko gaiak adierazteko beharra pizten zaigu. Hori denei gertatzen zaigu. Alaxe dabil Jesus. Ze gauza. Gaurko gure mundu honek bizi dituen egoerak ere badu antzekorik Jesusek adierazten duenarekin. Badu antzekorik. Egoera larria bizitzen ari gara. Garai bateko ametsek porrot egin dute. Nun daude garai bateko ideologiak? Oraindik gelditzen dira baina. Orain dela 40-50 urte uste ziren usteak nun daude orain? Etorkizuna oso ilun ikusten da. Zientzia eta teknika lagungarriak izan ditugu eta baditugu oraindik ere. Baina nora garamatzaten ez dakigu eta horrek beldurra sortzen digu. Gizartea eta mundua hola ikusirik baita gure pertsona ere. Gutako bakutzak ere bizi izan ditu edo biziko ditu. Antzeko egoerak bere historia personalean. Ez ote zait sekulan gertatu etorkizuna ilun ikustea benetan. Izandako uste sendoenak utxean geratzea. Ez altze gertatu. Nik uste nuen, baina orain. Edo maite ditudan pertsonak galtzea. Eta orain? Neure burua ere zure beltzean ez ote dut aurkitu. Eta ez du balio esateak, lasai, etorriko dela beste garai hobeak eta, ez. Olako aukeretan, olako esaldiak ies bidea besterik ez dira. Ez hori bakarrik. Gure sinismenak, fedeak, gure ingurukoen harridura, eta baita kontrako jarrerak ere sortarazten ditu. Denok ditugu ezagunak edo etxekoak, gure fedea ulertzen ez dutenak. Ulertzen ez dutenak edo batzutan kontrakoak ere bai. Aitortu beharra daukago, gero eta zailagoa gertatzen ari zaigula jainkoarekiko gure harremana, ulertua izatea kultura hontan. Zertan eratzen dira jainkoagandik edo jainkoagatik egindako gure aukerak? Kinka horretan jartzen gaitu Jesusek? Orduan entzuten dugunean lurrikara handiak izango dira eta goseteak, behar bada ez gara gosizilko, baina barrutik lurrikara ikaragarriak edo bihotzikara ikaragarriak. Beraz, Jesusek esandakoak ez dira hain arrotzak gure bizitzen ari garen garai hauetan, ez. Eta hor, Jesusek esaten digu, aitormen egiteko aukera emango dizue guzti horrek. Aitormen egiteko aukera. Hor, egiten da gure federen aitormena. Ez aitormen itzezkoa bakarrik. Baizik eta gure fedea, jainkoarekiko harremana, hor egosten da.
Guzti honek ez digu gure egunereko lan eta zereginetatik urrutiratzen. Sakonago bizitzera eramaten gaitu baizik. Beste sustrei batzuk indartzera. Kanpotik ikusten ez badira ere. Batzutan joera izaten da, ba, ja ez dago zareginik. Gureak egin du, ez, gureak ez du egin. Jainkoak gure artean baitabil, lanean ari da. Nahiz eta guk askotan ez ikusi. Jesusek badaki guzti horretaz, berak ere horrelako egoerak eta zailagoak bizi izan baizituen. Horregatik, Jesus dugu fedean iraunarazten laguntzen diguna, berari itxatxirik bakarrik bizi gaitezke edo bizi dezakegu fedea gure egun hontan, garai hauetan, gizarte honetan, gure zailtasunen erdian. Beragan bakarrik dugu jarria gure itxaropena, gure konfidantza. Hortara gubidetzen gaitu berak, Elizak, senideek. Ez dakigu gauzak nola gertatuko diren, ez gizartean, ez munduan, ez da geure histori personalean ere, ez dakigu. Gure galdera da, aie bezala, noiz gertatuko dira gauza horiek, nola gertatuko dira, ez? Baina gure usteon osoa Jainkoaren agintzarian jarria dugu. Ni zuekin izango naiz beti. Hori hala izan dadin eskatzen dugu ekuaristia bakoitzean. Gauza handiena, Jainkoaren salbamena, era txiki eta xumean eskaintzen baizaigu, beti. Baita ekuaristian ere, ogia eta ardoa, besterik ez. Mundua badirudi dena hankaz gora dagoela, eta gu zurrunbilo horretan sartuta. Baina Jainkoa leiala da. Zuen iraupenez, ala esan du Jesusek, honik aterako duzue zuen bizia. Hala izan dadila. Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztidura, zerru lurren egilea? Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan illa eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten dut, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten dut, sinesten dut. Jesukristo gure jaimunaren aitak gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez diezazkiogun gure eskariak gure aita onari. Eska dezagun betiko biziaren poza behartzuen entzat. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria.
oroitz egin dezagun munduan sakabanaturik bizi den Elizaren alde. Urte osoz ospatu duen aitaren errukiak argitu dezaion eguneroko bidea pobreenen zerbitzuan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gaixorik, bakarrik, kartzelan, erietxetan, sufritzen ari diren guztien alde. Eukaristio ospakizun honek betiko zorionaren esperantza eman dezaien aitaren errukia erakutsiz. Ezka dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Eukaristia hau ospatzen ari geran onalde. Bizi gaitezela evangelioaren zerbitzura eta evangelioa bera izan dezagula erreinuko sari bete. Ezka dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Entzun aita ona gure otoitza eta emaizkiguzu fedez eskatu ditugun duainak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bihotza lasai gozo, ez beldur ez izu, jauna bidean onez, zugara matzazu. Gure bide zaietan, onbete zarazu, eroriko bagina, jasoko gaituzu. Gurekin bidean, gurekin jauna, zurekin bidean, dena da ona. Gurekin bidean, gurekin jauna, bidea luzea da, bihotza ezinez, gogoa egarritan, esperantza minez. Gurekin baldatzatoz, zeure eraginez, aurrera joan gaitezke, zailtasunen gaine. Gurekin bidean, gurekin jauna, zurekin bidean, beta da ona. Gurekin bidean, gurekin jauna, zurekin.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Zuri, jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek, iritz diezagula zu leial zerbitzatzeko grazia, eta eman diezagula betiko zorionaren fruitua. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna kantauzkagu. Eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semea gure salbatzaile bidaltzeraino maite izan baituzu mundua. Munduan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin duzu. Zure semeagan maite zenuena gugan ere maitatzeko. Ark, zure esaneko izanik eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik, guk ere aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdikdak. Osana, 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 zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean, datorrena. Osana, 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 zeru goienetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Eraberean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Ile eta piztu zer ala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzai ordekoarekin, eta elizan zerbitzari diren gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritz dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean goretz zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigu zu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ez gero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzerik. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna,
zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko bekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko bekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren mahai ontara deituak. Jauna, niz. Kanta dezagun denok, eskerrik asko jauna, denok. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure biziaz, bizigarelako. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Zure hitzen gozotan, zu gure gidari. Ogi eta ardotan, zu gure janari. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Erakutsi diguzu zure maitasuna, ta maitasun bidea den zuzentasuna. Eskerrik asko jauna,
bihotz bihotzetik, eskerrik asko jauna, orain eta beti. Zuzaitu gu arzaina, guzure hartalde, gure bihotzak beti behartzuen alde. Eskerrik asko jauna bihotz bihotzetik, eskerrik asko jauna orain eta beti. Zure antzera jauna gaitezela ibili, zure antzera jauna oneginez beti. Eskerrik asko jauna bihotz bihotzetik, eskerrik asko jauna orain eta beti. Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doain santuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun ekuaristia honek, handi dezala gugan maitasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Pazientzia, eramanpena, itxaropenaren oinarria da. Jesus beraren eramanpena sortu behar du inguruan kristauak. Egin beharra neketsua izango da. Jesusen lan salbatzailearen zuzentasuna gure artean ezarri arte. Eukaristia Jesusekin bat egin dugunok, Jesusen lan salbatzailea egitera bidaliak izan gera. Ez gaude bakarrik, Jesus dugu laguntzaile. Eutsi uste on honi, beste bat arte. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jainko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santua. Amen. Arantzazuko ama birkina, zeruko errekin haundia, kendu pekatu danen arantzak, eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agurtzen uen edertasuna, arrosa zuri gorria, apainduri jangoiko berak jantzia. Arantzartean arantzakabe, arantzangora jaikia. Agurra matxoa
Gloriam, grasi verare, iar Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jainkoak,